berezia izan dena amonaren pronostikoa. Larun batean bazkaltzea junitzen amonaren etxea, eta amonak esan zidan, bueno, eta suerte hon, bineo, karo, bilotza amonak erdi bitua zakan, eta amona esan zidan, bineo, bilek lehenengo posibilitatea ez dute gelditu. Eta, zamona ez, bueno, ba, ber, bineo, azkenin amonak esan zuen, pixkat, esango nuke bete dela, alegia, bilek lehenengo gelditzetik gertuena hauxe da, osea, bat lehenengo eta bestia puntu bate. Osea, que, ez egit, amonaren iragarpena, niri hamarreko txikia gustatu zitzaien. Gero egon duena puntuaketak ikusten, eta beti gertatzen den bezala, igual espero ez du batzutan puntuaketak gehiago eukitzea, eta beste batzutan sorpresa zanen zu bi, hemen ondo puntuatu diate, eta hamarreko txikiak adibidez ez zakan berezik puntuaketa altua, baina nik uste, zureitanik, ariketa politia ingen duela. Osa, oso komplementarioa eta papelak rolak oso egoki banatu zitzaizkigula. Hoi esan zidaten, horeka, uste dut alaiatanik bilek saio horekatuen genuela eta horregatik gelditu ginela, batez ere ez ginela erori. Baina nik enun ere saio ikonen hain, ez da bertsoaldi bat ola zedutela goitik bera pla, pla, pla. Eta ez, enun sentitu, ba, zortziko txikien guztua ditu nintzen bi bertxotan, nire irugarrena kontuatu nintzen kalkuloak atx bat inula, eta nintzen publikoak ez zula ulertu, nintzela ondo esplikatu, hamarreko txikian ere dena karta bakarrea jokatu nun bertxo batean erantzun ningo diot pentsatuz, eta justu ba, etzakan erantzunik bere bertxoak, eta bota behar izan duen, ba, asko gustatu ez zitzaian, puntu erantzunetan edadibiez, entrenamentuan oso ondo sentitzen nintzen, eta enitzen guztiz guztua gelditu, nire egia da, guztua gelditu enitzen horietan, enitzela eroi. Eta izan zen igual diferentzia, beste, no, eta gero betiko potoaren garrantzi estratosferikoa txabelketetan ez. Saio normal batean poto bat egiten duzu, ez ez da gertatzen, bafe pixka mate dizu, mino, nire zer, mino, txabelketetan, ja, maten du, galdu dezula. Ez, bueno, eta publikoak ere, akatsi identifikagarriena delako, poto egin du. Bueno, askotan zuten zezkigu bertxo batzuk ezer esan gabe, potoa baino kerrago izan dut ezkenan, nire ustez, nire potoak enau hain beste molestatzen. Nire bistakoa izan dira potoak, kaluziak eta hola, nire txapelketan ez dira asko ikusten, eta gero geldi uniak. Bueno, traumatiko ezela bizitzen ditu publikoak. Nire uste publikoa ere, tentsio bat egoten dela askotan, Sufritzen askotan oso gertukoa delako. Bai, harritu nindula 10 puntu erantzunetan jartzea puntu, osea, errima klase bat, ba, odan alaia itokatu zitzaian, modan errimatzen duten hitz oso gutxi daude. Eskerrak alaia makina bat dela errimatzen, eta kristona bat zen. Baina, ez dakit, ba, batzutan, eske oso zaila, nahi bakarkakoa ere ez zitzaian bereziki gustatu. Osea, iritsu zitzaian, gai ireki, ez dakit, itxiagoak edo proposatu nahi zituztela, nahi iritsu zen, itxia baino gehiago, estua. Osea, ze, pentsatu behartzen du, gai bat, ze gaia, ez egu gaia ematen gaiakin, guri bat zaigu esaldi bat, eta guk pentsatu behar dugu gai bat, esaldi horrekin egokitzen den. Eta esaldi horretako nahi gabe, eta ez dakit zer, eta horrek baldintzatzen gaitu, nik asko zer, osea, jarriko nahi gai, edo itxiagoak, edo zabalagoak. Gusto kontua dira, beste batek esango dizu gai ireki, zenbat eta irekiago hobeto dela, nik gehiago estutuko nuke. Osea, igual personajea ze gertatu den esango nuke, edo... Ez egin, nik hori esaten dizu da bezala beste bertxolari bate justo kontrako esango dizu. Drama baino gehiago nik uste liriko, nik usten zait bertxo klase lirikoago bat, bertxolari gehienei baino, bertxolari gehienei zentzu zuzeneko, oza, direkto xamarrak, saera deko direkto xamarrak ustaren zaizkia, eta nahi lirikotasunean ere gustoa sentitzena. Atzoen itzen dut duritu, alaia kantatzenean. Bueno, kartzelaren itzenean, jaki, puntuak ni minio hobeto, oza, nik baino hobeto erantzun zitxun, eta behakin kantatu nunean, bueno, behak kontutan hartzen, nahi bertxokideak kontutan hartzea gustaren zait. Eta pixka sufritu nun, zortziko nagusian, ba, nolako ikusi hori irekin asmatzen. Minioz, Gipuzkoako txapelketako finalean, asko sufritu nun bezala
bere, bea, mo, sufritu, behintzat bere oso pendiente ondu nintzen bezala, nik uste oain gontan, bueno, bea da, plazaz plaza da bilena aste burutu, eta, bueno, uste ja lortu dula maila bat eta ja personalidade bat ni zaintzia bizkat absurdo bihurtzen da. Bueno, bai eta ez. Nik euki nun nire garaia gola ibili nintzena, ba, 2003ko Gipuzkoako txapelketa eta gero. Eta gustatzen zitzaidan, eta ez zitzaidan gustatzen aldi berean. Osa, baude bertsolaritzatik gustatzen zaizkien gauza batzuk eta gustatzen zaizkien beste batzuk. Eta orduan, bueno, nire bizitza asko aldatu da. Garai hartan denbora libre asko nakan, nola saio bizi nintzen, eta asteburuak berdin zitzaidan. Asteburua maila atzea, astegunak nitulako, gau, hain lana, eta asteburutan saioak, eta, bueno, nekagarri eko egin gomitzaiak. Inbiri puntu bat ere ematen dit. Bat tarteka, ba, saio batzutan kantatzeak, bertso afari batzutako deitzeak, Naparrok ez dakit ze herrira jun eta ze aurkituko dugun oso ondo ez jakitea, bai. No, txapelketak sortzen ditu izarrak eta bueno, Gipuzkoako txapelketan bueno, Aitorrek jakina garrantzia hartu zuen, baina te garrantzia hartu zuen eta Alaia garrantzia hartu zuen. Hortik aurrea Iñaki Apalategi eta Aginek Kriston txapelketa egin zuten eta etzen pasa. Orduan, txapelketaren sustapen eta belaunaldien arteko transmisio, bueno, sustapen egu zaina, hortan ez dakit txapelketak gaur egun betetzen duen funtzio oso garrantzitsua. Gero jaialdia jun eta ondo kantatu behar da. Eta Alaiak nik uste hori egin dula. Eta gero, baudela pieza, bueno, zai, bertso saio bat egiten dezunean, behar dezu bat igual ba honek umoria jarriko du ta honek ez dakiz ze ta honek veterania ta pieza ditan enkajatu egin du ondo eta publikoarekin ondo komunikatzen da. Osea, nik ikusten dut nik publikoaren zati batekin oso ondo komunikatzen da, beste batekin ena hain ondo komunikatzen. Eta Alaiak igual irismen handiagoa daka. A ber, nik bertso eskolako irakasle izan naz urte batzutan eta pertsona gutxi harritu naute Alaiak bezala. Osea, hor dakagu, bueno, elkar aztertzekoan arazo bat gidan edarra baina. Bino, egia da, bertxotan oso oso jende gutxik egin dezakela Alaiak bezala, teknikoki ditu gauzatu beste inorrek egin ezin ditzakenak nire ustez. Bai, nik helburua bete eta zelitzot. Azkenean, nire helburua neko egoismotik, zer, alegia. Nik eman nahi nun, eta jendeak pentsa zezala pentsatu nahi zuna, ez? Bertsolaritza bat dago, minio bertsolaritzak ez du zertan beti berdina izan, eta batzutan eta sartuko dira gauza berriak eta beste batzutan ez. Eta, bueno, nik esperimento gure egin unian, nentorren bederatzi hilabete Indian pasata, bertso eskolak nik nire buruarekin eginda, doinu hortan, gitarra batekin, eta gau, bertsolaritza badu jokotik. Eta bakarrik egin eola, nire divertimentua zen, memoria jolas hori, dezimaz, dakizea. Eta bertso eskolan probatu nuen pare bat aldiz, zoragarri atea zen, eta hori zen, pues, probatik, godu, zergatik ez. Eta gero txapelketa egunean, bueno, atea zen ondo, nio, kama, bertso eskolan nagoenik politiagoa ere atea zen. Nik publikoak ulertzea edo ez ulertzea enun. Oso kontutan hartu, eta bueno, gara hartzen txistu inizan balia ere ulertuko nun, no? Presne nun. Nik uste dezima edo, bueno, ez dakit nola deitu behar zaio, mio. Bertxoak beste improvisazio batzuekin kontutan hartuz, osea, konparatuz, errima ez aldatzeko joera daka. Salbu doinu batzuk asko erabiltzen dienak, ja. Eta nik uste, errimak desberdinak tartekatzearen eta memoria ariketa egitearen ondorioz sortu litekeela bertxokera bat orain ez da ona. Eta lehen aipatzen ezun lirikotasuna ematen dio, adibidez. Nei ematen dizkit erraminta batzuk, eta nik uste hobeto ulertzen diela ariketa mental eta estetiko bat egiten aizeanean, eta ez kontaketa bat, osea, nik uste forma aldatzen badugu, eduki aldatuko dela momentu batean.
eta nik egin un proposamen bat, nahi nun lehenengo harria bota, eta norbaitek jarraitu nahi baldin bazun, eukiz ezala jarraitzeko aukera. Ez du bereziki jarraipen asko euki, eta bueno, ni horrekin ados, no? O sea, gustatu inbertzaizu eta zeure ganatu. Ez ni, bueno, ez dakit, du lan lau urte igual konfiatua dunegon nire aukeratan. Nik ez du finala sartzeko intentziorik, txanen, nire lekua, ez dut uste nire lekua finalian da honik. Bai, bai, txan, lehenengo buelta bukatuko aldi manu aukerekin, ba, bueno, dela honi dardarringo ziaten, zer nire txata mets bat betetzea izango litzake. Baina nik uste, ba, dela bertsoariak, lehendik bertxotan dabiltzanak ni baino hobiak dienak, eta beste asko, askoz prestatuago eta askoz momentu hobian daudenak final hortan parte hartzeko. Baina, bueno, horrek ez duzen nahi erregalatzen duan nire lekoa. Ez ez, nik nire lekoagatik lehiatu ingo dut, nire, jakinda, lehenengo 18etan gelditzea, lehenengo 24etan gelditzea, asko dela, Euskal Herriko lehenengo 24etan gelditzea, eske, gauza handia. Gaiak ematen badit, gaiak uzten baldin badit, eta gaia askar pentsatzen baldin badut, saiatuko na pixkat gehiago estutzen eta pixkat gehiago arriskatzen, hori bai. Ba, igual ez deziman, baino deziman antzadakan duen batean, edo funtzio berdina betetzen duen zerbaitean, edo motxe gehiago ditu nean, ez dakit, oantxe hasi berutu entrenatzen, eta txapelketak askotan gure buruaz nazkatzeko arriskoa izaten du. Eta ikusiko dut, ader, bakarka zedoinu etortzen zaizkian, baina bai aldaketa bat eskatzen dela gorputzak.